Arratsaldeon! Ja, zer modu zaudete? Ondo, ala, estupendamente! Arrazoi du, Txiribiton, hemen jendea falta duk, Bai jauna, Txiribiton, arrazoi. Pepitxo makinariko kolori ez duk oraindik agertu? Egia da. Bista zorrotza irea, Txiribiton. Matixa ere ez da inon ere ageri. Babi, atorrante horiek, espabilatu inberko diziagu, Badakit zer egingo dugun, denon artean deituko ditugu, Lehen da bizi deituko diogu gure makinari memelo horri, Pepitxori, Bat, bi eta iru. Pepitxo! Hori da! Eta orain berri zenon artean? Matixari! Matixa, rapera lotxagabeari, Ba, bi eta iru! Matixa! Zergatik egiten diguzue barra aurpegira? Zergatik? Oso gaizki desfilatu duzuelako. Desastre! Horixe! Gaizki egin dugula uste duzue? Horixe! Bai? Ea zueko bete egiteko kapazari. Pepitxo, Matixa, ikusi eta ikasi. Hori da! Torri ona. Tira, ez da gaizki egonez, itxuroso. Tira, desfile txukuna egin duzue. Txukuna, espektakularra izan da, Bai, horixe. Horixe, eta egingo dugun lehenengo abestia ere, ez da gutxego izango. Ea,
Atera denok xapiak. Denok, Gora xapiak. Eta xapi xuria! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldre besena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelako adamirri, txiribitonekin beti, builanka elkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun, berak apurtu. Goxoxenan nahi bat dugun, berak okertu. Inongo garrasirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inork nahi badu aspertu, txirririt deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez aspertuko. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Lagunok, adiskideok, zorionekoak zuek. Gaur jolas divertigarri bat asmatu dut zuentzat. Atera kontuak, izen bat ere jarri diot jolas divertigarri honi. Tiroliro txotxoloari! Bide. Eta zer behar da tiroliro txotxoloari jolasunetan jolasteko? Begira. Batetik, tomateak. Tomate gorriak eta tomate ugari. Eta bestetik, panel honetako zulo honetan txotxolo kompleto batek bere aurpegia jartzea behar dugu. Ulertzen? Gaur eguna aztezina izango da arabar guztiontzat. Txirri! Zer? Berriro ere tiroliro txotxoloari jolas antolatzen. Nola berriro. Ikaragarria da.
aspertzen den bakoitzean, tiroliro txotxoloari antigualeko jolas antolatzen duen. Ze plasta! Baina nola izan zaitez Hori da plasta, beti tiroliro Ez begira, ez kasorik egin bikote frakasatu eta zeapoto honi. Ez. Begira, oso ondo pasako dugu eta jolasunekin. Begira, gainera, nik tiroliro esaten dudanean, zuek denak erantzungo duzue txotxoloari. Hau da, nik tiroliro eta zuek txotxoloari. Egin dezagun proba. Tiroliro! Txotxoloari! Gogoakin, Tiroliro! Uau! Primeran! Ze ondo pasako dugun hemendik azaltzen denean lehenengo txotxolori. Gaixo, kakuzain. Begira, kasualitatea, itaz ari ginen hiri buruz izketan ari gintuan orain bertan, bai. Normala, badakit nitaz enamoratuta zaudetela. Ez da hori, kakuzain, ezagutzen alduk tiroliro txotxoloari jolas divertigarria, Ez. Ez ziok inportarik, segituan ikasiko duketa. Begira, horretarako bi personai behar dira demostrazio egiteko. Ni izango naiz tiroliro eta hi izango haiz txotxoloa. Jarri mesedez panel honen atzean eta atera hortik aurpegia. Ea. Hemen. Horrez, atzean. Panelaren atzean. Baina hemen. Ez motel atzean. Hemen atzean. Bai. Horrela. Hor, ez. Kendu eskua, kasartu burua. Burua hemen. Bai. Bikat. Holaxe. Eta orain, adibenok, tiroliro! Eupa! Azkira nahikoa, bale, ea, txirri, ea. Ni jolasaren kontzeptua ondo harrapatu. Posten naiz. Orain ni tiroliro izango naiz eta zu txotxolo. Sentitzen dut, baina ni gaurkoz nahikoa jolastu dut, beraz, konpondu adi mirrirekin. Aupa, Mirri, ze txotxolito itxura daukazun? Ni txotxolito, bai txotxolon. Ale, ea. Aukeratu zenbaki bat. Bat edo bi. Bi. Bi? Bi. Txatxa, asmatu egin duzu? Hombre! Fastidiatzen! Hemen atzean, ez da? Bai! Denoki? Tiroliro! Azkira, nahikoa, bale, stop! Stop! Ea ulertzen didazuen, Nik tiroliro izan nahi du, tiroliro!
Ba horretarako, baino txotxoloagoa den inor bilatu beharko duk. Aspaldiko txiribiton! Zenbaki bat aukeratzeko. Bat edo bi. Bai. Badaki, bi! Kaka ez, kakotan! Kope! Jadi horixe, eta orain, deno batera, tiro! Geldi, ospotolon, geldi! Zu basurde arriskutsua zara, bai. Ni beste tiro-liro batzu nahi ditut bestela ez dut jolastuko. Hombre. Tira, Gasteiztar ausart hiru behar ditugu, tximaluzte honik merezi duena. Etorri, patateroen apunteria zorrotza erakutsi, Ja, etorri. Lagun batzuk hemendik, bira, bitxu xaulan Hiru polita. neska mutil, ja. Etorri, xatu. Zau, a ver, hiru bakarrik, etorri. Aupa, ederki xatu estetoni. Hartu bana ez da bana, zuretzat, Zabadakizue, nola den jolasa, ez da? Jarri hemen aurrean. Oria, deno batera. Deno batera, benda bizi. Tiro! Epa, ekire! Gasteiztarrak benetan ausartak izan zarete! Ospa dezagun, tiro-liroen garaipena! Venga, basta! Mañana precioso y decerete. Ara, txiribiton, ni txotxolo kompletoa izango naiz agian, Bai. Baina zu, pakidermo itxusia. Ez dago eskubiderik, nire kuadrillarekin hijoa, Samidei Juniorrekin eta Txiratrarekin, ez dago eskubiderik. Oso ondo, txiribiton, benetan valiente izan nahi. Hoize, martxa honetan jarraitzen baduk, laster, gure kapitan pilotu izangoaz! Ni naiz kapitan pilotu, niri behartzait obeditu, Ni naiz kapitan pilotu, niri behartzait obeditu, Bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. Buruan jartzen batzait niri, bombilun bat eta bombilun bi. Eragio xantiarran horri. Kapitaina da txuria, dirudiena alkitrana, Kapitain korajetsua, eta gainera indartsua,
bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. Buruan jartzen bazait niri, bombilun bat eta bombilun bi. Eragio sentiarran horri. Deuseren bildurrik ez du, Inork ez du hau ikaratu, ja, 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 ja. Deuseren beldurrik ez du, deuseren bildurrik ez du. Inork ez du hau ikaratu, ja, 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 ja. Bestela zenbaiten kasketa, bombilunera. Buruan jartzen bazait niri, bombilun bat eta bombilun bi. Eragio sentiarran horri. Guazen etorri nirekin, Pepillo, ondo entzun. Feliperi olioa aldatu behar diozu. Olioa aldatu. Bai, eta gurpilak puztu behar dizkiozu. Gurpilak puztu. Eta tximinia garbitu behar diozu. Tximinia garbitu. Kristala garbitu behar dituzu. Kristalak garbitu. Bai, hori da. Eta, volantea puntxuan jarri behar duzu, Volantea puntxuan jarri. Ikatza erosi behar diozu. Ikatza erosi. Eta dina listo daukazunean, txiribitua jo. Txiribitua jo. Ala, sorte hon tontorran. Entzun duzue? Baina posible alda. Olio aldatu, kurpilak puztu, tximinia garbitu, volantea puntxuan jarri, kristala garbitu, ikatza erosi, txiribitua jo, eta dena nik bakarrik. Ez dago eskubirik, horrela, estresatua bizi naiz, estresatua! Bontxo, Pepitxo, bontxo, paranoikoago, motel. Bai, oso paranoiko. Lan gehiagi daukat, larregi. Aizak, hori ez da ona, Lan egitea komenigarria da, baina neurrian, Neurrian. Baina ni esplotetua bizi naiz, matxakatuta. Orduan terapia egin beharko diagu, terapia pixka bat. Bai, hori da, terapia. Txirriterapia. Nik onelakoetan, otsoaren terapia erabiltzen diaz. Begira, holaxe. Au! Ea, denok lagundu Pepitxoria. Venga, lagundu, lagundu. Ea, Pepitxo, segi. Hori da. Askatu hor. Hemendik probatuko dut, otsoago. Hori da. Lagundu. Etzen. Ea, okorago. Ea, denok. Ze, Pepitxo, hobeto? Ez. Hemen zarata gehiagi dago, Eta horrendik lan mordoa daukat egiteko. Jopelas, Pepito histeriko dago, Histeriko, paranoiko eta estresatuta. Jopelas. Eta salduzu terapiari probatu edo? Bai, baina hori da okerrena, Egin diagula, otsoen terapia eta alperrik. Beraz, orduan basakiat, beste txoroterapiaren bat, improvisatu inbiarko dianek, Bueno, a ver, ze terapia asmatuko duzuzuk, ez baduzu zure bizitza santu osoan golpe zorrik jo. Txoin, basakiat, Euskal Oilarraren terapia. Ona. Kukurruku! Ea, denok! Deno batera! Kukurruku! Gandurra jarrita, gandurra! Kalparra buru baina! Kukurruku!
Sí, estupendamente, eh? Ez, desastrosamente, Eta gainera oraindik lanak egin gabe dauzkat. Hau, Txiribiton, bueno, gutxienez, zuk ez didazu sustorik eman. Eta hori eskertzekoa dago. Txiribiton, kontuz, pasatu egin naiz, Txiribiton. Ze, Pepitxo gizajoa paranoiko eta histeriko zego. Histeriko perdido. Eta estresatuta. Kontxo egia du, nola etzeidan niri lehenago bururatu noski, tximinoaren terapia egin behar. Denok zutitu, eta denok tximinoarena. Tximinoarena, ea gurasoak ere bai, tximino hori da. Venga! Ea, lehenengo... Ondo? Ez, Txiribiton, ez. Leno paranoiko, histeriko eta estresatuan nengoen. Eta orain gainera lotxatuta. Bururat kalteikin zerbait? Bururatu. Ba, ezin diaguetxi, badakit. Astoterapia egingo diagu, denok astoarena. Ea denok! Arrantzegi! Ez. Atención! Txakur terapia ingo diagu. Ea denok! Ea, Pepitxo! Aizak, Pepitxo! Zer? Behiarena! Hori da, ea denok! Ea denok! Ea, Pepitxo! Ez. Aiza, Pepitxo, enien esan nahi, baina ez daukak erremeriorik. Txikito, beraz, egia duk, Txoroterapia guztia probatu bitiagu, eta frakasoa absolutua izan du. Gezurra! Pepote. Bai, lasai. Neuke esango dizut zein den estresaren kontrako ariketarik onena. Zer, siesta egitea? Ez, siesta egitea ez. Begira, Pepote. Badakizu ezer den hau? Bai, nire mailua. Osongi. Eta badakizu ezer den hau? Beraz, nire radiokaseta, olentzero gekarria. Osongi, mirri. Ea, Pepote, ea ze gertatzen den txirriren mailuak miriren radiokasetearekin topo egiten duenean. Probatu. Adiós. Sorry, segi, bidurri gabe, eman. Epa. Eman, apa, Pepote, Berria nago? Nie, bai. Nire radiokaseta! Estafa! Mirri. Estafa galanta izango da, nahi duzuen guztia. Baina dedio, ze gustora gelditu nahi zen. Errekuperatuta nago, baina guztiz errekuperatuta nago. Eta gauza bat esango dizuet, Ondo entzun. Gora kakusai, Gora kakusai!
nire mailua eta Mirriren radiokasetaz gainera beste traste bat ere ikusten dut. Abai? Bai. Nik ez dut beste ezer ikusi, Chiribino, botolón, demostración. Si foi botella, urreta xaboiet, bete-betea! Onegi, Jesurín! Hori! Ella Ondo! Garria! Adiskideak, bukatu dira paranoiak eta histerismoak, Tira. Oraindik ez duten abokatu, Beste terapia bat probatu behar diagu. Ze terapia? Terapia musikala! Eta horretarako, hemen diagu, Sarata Orkestra! Gure etxaspian beti burma festa, antxeari baita egunero. Simba! Sarata Orkestra. Zuzendaria, autogidaria, Talaguntzaileak, kamioita motor xaleak. Gure etxaspian beti burma festa, antxeari baita egunero. Simba! Sarata Orkestra. oza nagusia, udaltzainen sirenak, Ta kontra kantuan ambulantzien horrua. Popi, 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 popi. Gure etxaspian beti burma festa, antxeari baita egunero. Simba! Sarata Orkestra. perkusio astintzen, espaloiko obrak, Sinkopak eragiten xaborren bitzaileak. Gure etxaspian beti burma festa, antxeari baita egunero. Simba! Sarata Orkestra. jaidenean ere, megafonia errege, Barrakak etengabe txotxona xosketatzen. Gure etxaspian beti burma festa, antxeari baita egunero. Gure etxaspian beti burma festa, antxeari baita egunero. Isiltasuna. Gehiegizkoa. Giovanni, bat
Battista Lully. Concertino. Oh, Orquesta Giovanni Battista Lola. Lully. Lully. Attenzione, Lully, pom pom pom, orchestra la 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 la. Orquesta Currulli. Pom pom pom. Tutti. La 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 la. Capito? Capito? Capito. Pom pom pom. Concertino, desastre. Orquesta Desastre. Attenzione, Lully pom pom pom, tutti la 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 la. Orquesta Lulu. Pom pom pom. Tutti. La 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 la. Capito? Capito. Capito, capito. Pom pom pom. Concertino, concertino. Concertino, concertino. Orquesta, orquesta. Orquesta es concertino. Concertino es Lelo. Lelo es Lully. Lully, pum pum pum. Tutti. La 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 la. Lully. Pom pom pom. Orquesta Santa Gera Vesperadu. ¿Es it? Lully. Batuta. ¿Batuta? Attenzione. Concertino, concertino. Lully Susendari. Lully Lelo. Attenzione! Lully pum pum pum. Tutti la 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 la. Capito? Capito. Pum pum pum. La la. Attenzione, attenzione, attenzione! Susendari caput. Concertino Susendari. Attenzione! Cerda! Au! Ah! Eta cerda! Au! Ah! Eta cerda! Au! Azkarra zarete gero! Eta orain beste galdera bat! Nor naiz ni? Hain zuzen ere,
mirrinet.com. Mirrimet, fantastikoa. Zeutzen zaizue? Gustatzen? Sorionekoak zuez, sortu berri dudalako, munduan dagoen, meteorologia agentziarik divertigarriena. Apenas, Aizue, barregitzea ondo dago, baina ez mirrien lepo, mesedez. Guau! Kontxo, Mirri, oso guapo ikuste hau, Bai, ialdiz, beti bezain, kanpo la roxabil. Aizak, eguraldi gizon berria izendatu omen haute, hori entzundiak, Ederki, bai, ala zentzun ondo, Euskal Telebistako eguraldi gizon berria. Esari eta pronostikoa egingo diat. Primeran, hemen. Zein ondo. Oi, txirri, txubaskeroa beharko duk, euri zaparra da galantasak torreketa. Txubaskeroa, Mirri, sekulako eguraldia zeok emeleta, giro ederra. Bai, alabin, bomban, ekaitza, buru gainean. Baina, trampa eza, xo, aizak, Mirri, mela egin janeok eta iberriz lehor. Bai, ekaitz selektiboa izan duk eta. Selektibo. Bai, aukerak eta itentik. Orduan, Mirri, lekuz aldatuko batxu. Bai. Ni hor, eta hi hemen. Ea ba, pronostiko berri nahi? Bai, model, listo! Listo, orduan, txerri. Bai, listo. Ea bada, alabin, bomban, ekaitza, buru gainean. Xo, hau ekaitza injustu, hau ekaitza insolidarioa, Mirri. Bai. Hala duk, agian bilatu beharko duk beste lagunen bat, horrela agian bera bustiko duk, eta lehor gatuko ez. Horixe egingo dut, bai. Berara topatuko dut beste voluntario bat, kosta ala kosta. Txiribiton! Estupendamente ari gaitu. Egundoko exhibizioa egiten ari gaituk, Arrazoi, Gasteiztar hauek salatari kontakatilu galantak dituk, Salatariak! Trampa! A ver, esan orai, trampa! Begira, Matixia, horratz, mirrimet.com. Oi, Kontxo, ze moñoñoa, ze potxoloa. Ondoan daukasunarekin konparatuta, Brad Pitt. Ale, pronostikoa egiteko garaia data. Bai, eseri zaitezte. Eseri. Eta bedera egingo diogu. Flipatu egingo duzu, Flipatu egingo duzu, Matixia,
aterkia zabaldu beharko duzu, hemen ekaitz gaiztoa da bilimen inguruan. Ekaitz gaiztoa, injustua, insolidarioa, ez da txirrizpio? Bai, alaxe da. Hori da. Egon, agian, ni horre xeriko naiz? Hemen. Eta zeu hemen, bai. Zeu hemen, bai. Hor, eta ni hemen. Bai. Bani hemen. Apa. Sí? Agian ez, agian ni eseriko naizan eta zu hemen, hori da. Ni baina berdin du. Jarri. Ni hemen. Bai, zu. Bai. Hor. Listo, txirri? Agian hobe duzu isilik egotea. Zorabiatu egingo gaituzu bestela. Mirrikon, nahi duzunean. Alabin, bon, ekaitza, buru gainean. Bai. Eta nire aterkia horre xeriko gara. Eta zu, hemen. Bai. Eta nire aterkia hemen, eta zu hemen, Ederki bat, prez lekutxo berrian? Bai, listo, mirri. Ederki, berriro ikingo dio bada pronostikoari. Alabin, bomban. Ekaitza, buru gainean. Eguraldi txarra, txirri? Aizue, hemen zerbait arraroa gertatzen ari da, ezta? Aizue, ekaitz hori ez da benetakoa, ezta? Eta hauek trampa egiten ari zaizkin niri. Matixa, birri, kokoteraino nago eta aterki, ganorazko aterki bat erostera noa lehen bailde. Ondo egin da, txirri. Hala, ondo joan, Aterki erostera. Oi. Politena, txirriko koloa, ez dela xerta enteratu ere ez da egin. Aita, kaikua, babua, ergela, eta gehiago, tentela, mozoloa, lozoa, argi gutxikoa, eta uste handikoa. Tipo bakarra dago, txirri baino kaskarragoa. Ze broma ederren itiogue. Baina esaten nuen moduan. Tipo bakarra dago, txirri baino kaskarragoa. Pepillo zamaburua. Pepillo altaburua. Eta Pepillo txoriburua. Alabin, bomban. Pepillo en la chirri, el aso vicia. Kakazarra! Mela egin dautzi nauzue!
Dutxa traidorea izan da Eusebio. Bai, esan Bai. baniri, ni hemendik ia igeri atera naiz eta. Ba, behingoagatik, ni izan naiz libratu den bakarra, fastidiartxe. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa. Tamparrapatan, pezeta bikotan. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa. Tamparrapatan, peseta bikotan. Geolimo entzun zazu, neska txarrekin ibiltzen zarazu. Maria Jesus, entzun zezu, mutil txarrekin ibiltzen zerazu. Aita datorren nian, Ama datorren nian, etxetik kanpora bialiko zaitu. aita datorren nian, Ama datorren nian, etxetik kanpora bialiko zaitu. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai.